Marcha.info. Batetik, Madrilgo Fomento Ministaritzak Castejón eta Campanasen arteko lanak beregain hartu ditu. Eta bestetik, Alesbes eta Herriberri arteko lur desjabetzeak egiten hasi dira. Badakigu, HT eraikuntzaren negoziorako aitzakia baino ez dela. Bozka batzuk eskuratzeko tresna politikoa den bezalaxe. Proiektuenek, UPNek hasitako proiektu berak ez du zentzurik, ez hanka eta ez bururik ere. Bukaerarik ez duen xaubide bat da, guztiz zorpetuko gaituen makina bat. Ondorioz, berriro ere murrizketak ekarriko dizkigu. Guzti hori populazioaren gutxiengo bat minutu batzuk lehenago iristearren. Bestalde, proiektu honek ez du merkantziaren garraiorik bermatzen. Espainiar estatuen dauden HT guztiek bermatzen ez duten bezala. Eta beste tokietan gertatu den antzera, ohiko trenaren zerbitzuak are gehiago degradatzen utziko ditu. Hori horrela izanik, ez da harritzekoa proiektu horren komenigarritasunaz inongo ikerketarik eta eztabaidarik eginez izana. Are gehiago, askoz merkeagoak eta inpaktu gutxiagoko alternatibak daudenean. Esaterako, egungo trenbidea bikoiztu eta egokitzea, Nafarroako eskualdeen zerbitzua zein beste tokiekiko konexioak hobetzeko. Zentzurik ez duen AHT-aren proiektua martxan jartzen ari dira dagoeneko. Manipulazio, gezur eta inposaketaren bidez. Ahal dugun guztia egingo dugu proiektu honen atzean dauden interes politiko eta ekonomikoak agerian uzteko. Zentzugabekeri honek aurka gauden sentsibilitate guztiak batzeko ahaleginak egingo ditugun bezalaxe. Eztabaida parte hartzaile baten beharra aldarrikatzen dugu. Trenari bai, HT-ari ez! Ahotsa.info.